Ikusgarritasun hori emateko helburu horrekin bideotxo bat MSQ-eko presidenta horian lan izugarri egiten dagoelako Oian eta Lasnega, MSQ-deriko kidiek, eta hasiera baten emakumeak automobilismoan talde sortu zen 2022ko bilera batetik, federazioek deituteko bilera batetik, eta hor ikusi genuen neska asko gehu bezala kirol honetan eta zozerriteko gogukin. Eta hortik hasi ginen lantalde bat sortu eta alkarren sare bat, apoio sare bat sortu eta karreratako datuek, argazkixek, zifrak lortu eta ikusgarritasun emoten gure Instagram kontu bitartez. Oinarri nagusi bezala jarri genuen, ikusgarritasuna indartza, hartu ginalako egon ziala aurretik, ezkutu bazian ere, geundela batzuk eta etorkizunean parte arte nahi zuten neska emakumezkoke parte hartu alizateko. Eta lan hortatik tirakata, federaziokin bilera informaltxo bat ingenunean, orduan bota zeguten ez, erronka ea, ikusgarritasuna lanian nahi bagina, zatik ez ausartu edo animatu karrera bat antolatze eta antelakutza ere ezberdinetan, emakumeoke lan hau burutzeko aleginain eta erakutsi posible genula. Eta hortik sortzen da M Kirol Kluba, eskuderia, lasterketa hau antolatzeko indarrez. Eta, gogotzu lan zendue egin da, eta larun bat honetan errekorrak batitzen, oin arte, hasiera baten 2 piloto egotetik gaur egunen 25 zifrata aiatzi lortugu, eta zapatu honetan 30 neskak hartuko dabe parte, eta horretatik 5 piloto gisa. Orduan horbe beste ikusgarritasun bat, beste zifra bat, eta oso posik emaitzakin, jendian parte hartzekiko. Eta laguntzakiko, azkenean lanian ebai saiatu geha ez, helburu horiekin, gizonezko pila baten laguntzai esker gauden tokin, baina saiatu geha postu ezberdinetan emakumeak jartzen, orduan zuzendari bezala lasterketako zuzendari Maite Urkiza izango da, segurtasun arduradun emakume bat izango da, segurtasuneko kotxetan emakumeek jongo dia, lasterketan zehar postu gehienetan egongo ia, orduan lan ere ezberdinetan elkarlanian bultzatzeko baita emakumeek hortare animatzeko. Eta hori, erreferente izan zienak, gaur egun garenak eta izango dienak, danok alkarren berri euki, alkarren laguntasun edo babes horrekin, eta ibilbide hau behin zabaltzen hasi ziena, hondik guk ibilbide luzi hau emototzegun. San Miguel zegaitik, Euskal Herriko gute gisen beti izen da lasterketa kutxun bat, parte hartzai dagokien ez be asko ibilbide esanguratsu bat da. Denboraldi erdian antolatu izan, orduan txapelketei behira ere puntu garrantzitsu jokatzen zian ibilbide bat zan. Eta gero tramue edo ibilbide berabe oso teknikue, exigentie, eta badauz horren gustuko pilotuk edo ez jakoena gustatzen bebai. Eta gero, ni bertako izen da bebai goguen euken, rekuperatzeko ez, rally sprint hau. Ze bai erabilidabe Kastinparrokuek leharti bai rallyen ibilbide bera, baina rallyko parte, ez rally sprint tramue bera utze. Orduan, nik taldien proposatu neban ibilbide hau, eta baietza, eta gero Kastinparro taldeko papeleo, laguntasun danien eskatutako dana emondozkue, eta oso eskertute. Gauz 3 taldetan banatute, baina 3 taldetan pertsona bardinepe bai, bat da talde irekixe, hor momentu oro sartuta irtetzen da jendie, eta da batipat informazio alkarri transmititzeko, asteburu honetan kopiloto falti edauke ez
dakin horek baten bat libre da, edo erropan bat erosteko, edo sin más, oingo asteburu ez dakin nun korritzeot. Gero emakumeak automobilismoan edo oinarri baten hasi ginen emakumezko 25 bat inguru gaude, pixka gehiago, lanakiteko garaian eta pixka laguntza lehen lerron bezala hor gaude, batzuk pixka aktibogo beste gutxigo, baina behintzat bai, dinamiko esiago, eta gero pixka hortikan atera genuen beste talde eragile bat karrera honen antolatuntzako, ja eskatuko zuna, gero halako talde txikitan lanak elkar banatu arren, pixka dozena bat emakumezko aigea lasterketan bueltan.